Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbine Larrearen podcasta. Kaixo ongi etorri Menda bikoitza podcastera, 22. saioa dugu gaurkoa, hemen gaituzue mikrofono aurrean, hizketan ari den hau, Garbine Larrea, eta teknikari lanetan, Eneritz Arzalluz. Kaixo eta ongi etorri guztioi. Hori don. Bueno, gaurkoan beste saio bat prestatu dugu. Hoi gisa albiste batekin hasiko gara. Deigarria egin zaigun albiste bat. Evoluzioaren teoriak hankaz gora ipintzen dituen landare bat daukagulako. Aurreraka evoluzionatu ordez, atzeraka evoluzionatzea erabaki duena. Berentan deigarria eta, aipatzeko moduko eritu zaiguna. Eta ondoren, antzinako beste landare bat aukeratu dugu, garai honetan, martxo hasieran intxusa badaukagulako, intxusaren adaxka hortxe, bizi seinaleak ematen, eta, berarekin egingo dugu gaurko gomendioa, errebotika deitzen zaion ukendua. Espero dugu zuen gustoko saioa izango dela. Kaixo Garbine eta kaixo guztioi, esan dugun bezala, hemen gaitun, beste aste batez, Menda bikoitza saioan, zer moduz? Ondo gogotsu, beste saio bat egiteko. Beste saio bat, eta azkenaldian esan geninan azkenengoan filosofika xamar gabiltzala. Ematen zigun, gaiak, hausnarketak, eta badizkinago, eta gaur ere baieztapen potolo batekin hasiko gaitun. Neri gustatu zaidan, atzeraka evoluzionatzea, ez? Atzeraka. Oximorona zirudin, baina... kontradikzioa terminoan bertan. Baina ez dun. Bitxia dun, dirudin oso antzinako espezie bat gure artean daukaguna, espezie honek atzeraka evoluzionatzea erabaki duela. Nik ikusten dina danean albiste bat, Harvardeko ikerketa batek esaten du, usai txarra. Errezeloa sortzen zaidan. Eta oraingo hontan irakurri egin dinat, nahiz eta horrela hasten den esaldia, Harvardeko ikerketa batek dio, 360 milioi urte dituen landare batek, bere konplexutasunari uko egin eta atzera pausua eman duela. Hau benetan botanikaz dakienarentzat eta biologiaz dakienarentzat ere, honek kontzeptu asko hankaz gora jartzen dizkin. Konplexutasunari uko egin, Bai, eta nunbait evoluzioa modu linealean ikusi dinagu, garapen etengabeko bat bezala, landare diari dagokionez behintzat, eta, nunbait atzeraka egitea ez diginagu guk evoluzio gisa ikusten, ez? Eta atzeraka evoluzionatzerik ez dagoela uste dinagu. Hau da, landareak bere biziraupenerako erabaki sinpleagoak hartzea hori atzera egitea dela ikusi dinagu. Eta landarek hori ez dinate egiten nunbait, ez? Behin garatzen dutenean abildade bat, abildade hori betirako du, netzion horri uko egiten. Hemen zer ikusi inate, garo batek, nunbait, Bletch naztea, ipiniko dinagu komentarioan zein den barietatea, hemen entzuleak ikus dezan, garo mota hau, garo honek aurretik dituen prozesu evolutiboei uko egin, eta bere dimorfismotik monoformismora igaro dun. Hau praktikan zer da, hola hitz teknikoetan esan dugun hau. Berak fotosintesia egiteko osto jakin batzuk erabiltzen dizkin eta esporak garatzeko bere ugaltze prozesurako beste osto batzuk, ez? Bi funtzio, osto ezberdinetan. Orain hori ez den horrela gertatzen ari eta, Jakob Suiza ikerlariak artikulu batean azaldu duenez, osto bakar bat aukeratzen din dena egiteko. Eta bi funtzioak osto batekin. Hori dun. Eta hori atzera egitea dun? Hauentzat bai. Hau da, garapen seinale funtzioak bereizteko gai baldin baiz, ez? Landarea jabetzen du bi funtzio dituela, eta biak sakabanatzen dizkin. Orain batu indizkin,
Eta badirudi, hau, atzera bueltarik ez daukan momentu bat dela, ez? Hemen ikerketak esaten din, garapen adaptazio edo garapen seinale dela, adaptaziorako seinale dela hau egitea, eta honek sekulako desafioa ekartzen din ikuspegi simple horri ekartzen zion. Eta zein den ikuspegi simplea, garapena dela prozesu lineal bat eta helburu jakin baduena, ez? Orduan, konplexutasuna beti ikusi duen ezaugarri hobea dela, hobea bezala. Hobetzen joatea dela gauzak komplikatzea, ez? Bueno, komplikatzea o komplexua goitea o funtzioak diversifikatzea nunbait irakurtzen duen landareari dagokionez, gauza gehiago egiteko gai du nala, ez? Eta, hemen aldaketa klimatikoaren mamu hau, ez? Ateratzen din, baina etzion bat ere garbi. Eta nunbait aldaketa ambientalek ez dine beti konplexutasuna saritzen, ez? Eta hemen bazirudin, konplexuak izan direnek egin dutela beti aurrera, eta adaptazioa edozein norabietan mugitzea, gauza ezberdin asko egitea, gaitasun eta abildade gehiago edukitzea dela hobea, hau dena ja ez zeagon hola esaterik, hankaz gora jartzen din. Niri gustatu zaidan, ez, soluzio simpleen aldeko apustu egiten duela, ez? Soluzio bat simplea bada, hori, eta beti, ez, ari gaitun zemat eta gehiago komplejizatu gauza, zemat eta hori, soluzio komplikatuagoak ez, baina garatuagoa gure ustez topatuta honek, balima dago soluzio simple bat, listo. Hau gizakien terrenora eramaten duen, atzera itea duen, fijatze baldin baiz, Gauza simpleagoa, eske guk ikusten dinagu, hemen garatu dugun hori hobea dela, eta zenbat eta zailago edo sofistikatuago, beti izango dela hori garapenaren aurrera bidearen seinalez, eta honek esaten din, ez, ingurune bati hobeto egokitzeko eiten baldin badun atzera, hori erresistentzia lezio bat dela, ez? Orduan, bihurtzea izbaitere espezie bat, estruktura edo gaitasun komplexuak behar restituena. Orduan, horrekin ire ingurunera hobeto egokitze baiz, eta hortarako aldaketa egiteko gai baldin baiz, hori izugarria dun. Pixka bazagon lotuta aurreko saio batean hitz egiten genuen aldaketen kontu horrekin baita ere, ez? Hori, aldatzeko beharra dagoen arte geldik egon eta gero beharra sortzen denean biziraupenerako aldatzea, kasu honetan ere biziraupena atzera egin behar bada atzera eta aurrera egin behar bada aurrera, eta garatu behar bada garatu eta sinpletu behar bada sinpletu. Sinpletu, hori don. Eta landareak hori egitea ez dela garapen gaitasun badela eta egokitzapen gaitasun bat, eta ez duela zertan atzera egiten horre. Ez dela atzera egitea hori, ez? Berak nahi izan ezkero egingo liken garapen komplexuago baten aldeko apustu, hori ja ongi frogatu din hortarako gai dela, baina ez din egiten. Orduan, hau ez irakurtzea galera edo derrota zentzu batekin, baizik inteligentzia ezaugarri batekin, ez? Eta nik asko entzun izan dinat azken aldean asko ari dela ikertzen garoa eta bere prozesua, edo esan dunez, botanikoak utzi dituela ahobete hortz. Eta gero ez da ikertuagoa dela, ez? Atzerako garapen hau. Garoa dun espezie oso antzinakoa, eta beti txisteak egiteko erabili izan dena, ez? Hau da, egokitun behar izan duen mundu zail batera, eta garoa dinosauruen garaian antzegoen, eta gaur egun hementxe dago, ez? Eta ez da asko aldatu. Gauza da, bai aldatu egin dela, baina atzeranzko norabidean. Orduan, botanikak beti ipini duen lerro zuzen hau, aurreranzko norabidean dagoen lerro hau, orain ez, orain atzera joatea, bitxia du, baina atzera joatea aurrera joteko era bat duen. Bueno, hoxe duen albistea. Anariren kantu bat, justu azkenengo CD-an atera duen kantu batean hori zion, hemendik aurrera, hemendik atzera dena aurrera da. Oraingoan alderantziz, ez? Hemendik atzera dena aurrera da. Neuari liatzen. Hemendik aurrera dena atzera da. Hori da. Bai, eta landare honek atzera eginda, erabaki din, hori dela bere modurik onena aurrera egiteko. Orduan, niri bakin asko gustatzen zaidan nola bukatzeko honekin hausnarketa, liburuak, botanikoak eta Harvardeko jakintsuak ahobete hortz uzten dituzten landareak. Behin da berriz gertatzen zaigun hau, liburuak eguneratu beharra,
eta zientzia zer den, eta ezarritako jakintza zer den, hain zuzen esparru oso dinamiko eta aldakorra dela. Eta hori aldatzen ari dienak, izaki bizidun hauek direla. Menda Bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Beno, eta gaurko sendabelarrean intxusaz hitz egingo dinagu, nik bai ezaguna dinat intxusa, baina egia esan nik bidalitako apunteak irakurtzen nik espero nuena baino erabilera eta gaitasun edo propietate gehiago zauzkan. Intxusarekin tartean behin ingo dinagu hola saiotxo bat. Hori irakurri dinatira artikulua eta 6 orduko ikastaro bat motz gelditzen dela esaten duen, ez? Intxusaz hitz egiteko. Bai. Eta hau izan unan, guazen sakontzera eta saio monografiko bat eskeniko diogu landare honi, eta ea agortzen zaizkigun, ez, esan beharrekoak. Eta ez unan ala izan, guk landu genizkinan erabilera praktikoak, eta 6 orduko saio luze bat emanda, ikusi genian oraindik zer esateko asko zegoela, ez? Martxo hasiera izan da, intxusarekin egingo dinagu erabilera bat, eta nik intxusa esaten duen arbola osoa duen gaitasun medizinala duena, ez? Esan, intxusari Euskal Herrian Sambucus nigra varietatea zari gaitun, era askotara deitzen zaiola, bat aztunpadun, lintxusa, plausta, sabuka, sakuta, txutxika ere bai, izen ezberdina dizkin. Baina beti landare iguala zari gaitu. Niri zuaiska esateak grazia egiten zaidan, hori ez delako gerri parerainoko zuaiska bat, hori arbola hundi bat izan litekelako. Erreka bazterretan, Euskal Herrian oso edatua zeukanagu. Baina zuaiska deitzen zaion intxusari? Zuaiska deitzen zaion, aladun... Hain generiko? Hemen interesgarria duen bereizteagatik baziagon Sambucus ebulus beste intxusa mota bat, eta ura bai dun landarea. Horregatik bereiztu iten dinagu zer den landare, zer den zuaiska, naizta zuaiska atzizki txikigarri horrek badirudin txikia izan behar dula eta ez denala, handia, askotan sagarrondo baina handiagoa dun, da sagarrondo arbola dun, zuaitza izan da. Orduan, zer gertatzen du landarea dun beste hau, intxusa faltsua deitzen zaiona, usain txarrekoa dena, Sambucus ebulus, honek ez din erabilerarik eta honek toxizitate maila erabatekoa din, bere parte guztietan. Intxusak badin toxizitate elementu dexente, Sambucrinina izeneko sustantzia toksikoa zeukan, ostoetan, heldu gabeko aleetan, eta, hemen intxusa erabiltzen jakin behar din. Erabilerak ditun, izugarriak, akaso bukatzen ez dien haina. Orduan, gaur ingo dinagu, garaiontarako aproposaden bat zehaztu, askotan ikusten dudalako, hau irakurtzen duenean jendeak aplikazio hau orain egin nahi dut. Eta, nik disgustu handia gartzen dizkinat, jendeak praktika txarrak egiten dituenean, badiez udan egiten din gu gaur proposatzera goazen hau, intxusa aletan dagoenean. Hori ez du nahin behar. Edo egiten din, udazken neguan, intxusaren barruko izerdia, barrungo erretxin hori beherantz doanean, eta adarrak barrutik lehor daudenean. Ez duen momentua. Orduan, mesedez, hau bihotze deskatzen dinat, mesedez, gauzak egin behar dian garaian. Aladun, batetik ez gaitun egiten ari ukendu ona, ez da erabilgarria ere, eta eri gaitun arbolari kaltea egiten, nabarmena gainera. Orduan, adaskak esaten duen, intxusaren adarrean ostoak agertzen direnean, hori badela izerdia gorantz doan momentua, ez? Udaberrian, gorantz ostoak elikatzeko, hori duen lehenengo fasea. Osto hoien ondoren lorak etorriko ditu, da loran ondoren aleak. Lorarekin gauz asko egiten ditun, alearekin ere bai, baina guk gaur adarraren barruan dagoen izerdi edo erretxin hau nahi dinagu. Orduan, hori nola jakin, begira, itxurialde Atlantiarrean, kostatik 10-15 kilometro barrurantz, ostotan ikus dezakeguna, akaso 800 metrotara, edo barrualderago, Nafarroa iparraldean, oraindik ez duen ostoarekin egongo. Horri erreparatu lehenengo arbezela. Hauin behar duen, ostoa sortzen hasten den momentutik, lore bat agertzen zaion arte. Intxusak tarte horretan, bai. Orduan, hori ezin dinat orokortu, hori lekuan aldatzen joango duen. Lore hori noiz dagoen ernebili, ohartzerako ostaje guztia garatzen duenean, ja berehala lore bat ikusten dion. Orduan, hori ja ez duen momentua, hau egiteko.
Bueno, adaxka honen barruan ikusten duen intxusak dituen elementu antioksidatzaileetan, hain justu, ostoetan ez dauden elementuak, loreetan ez dauden elementuak, aleak ere ez dituenak, orduan, zer ikusten dinagu, hau ukendura eraman da oso gauza bereziari garela egiten. Guk ukenduak egiteizkinagu loreekin, ostoekin, noizbait sustrairen batekin, baina adaxka baten barruko azalarekin, oizerdiarekin, nik hau ezagutzen dinat, Baliteken besten bat agertzea, baina oso bakanak ditun. Orduan, aplikazio errikoi badun, erremedio niretzat izugarria dun, erremedio sendagarri, tradizioz jaso duguna, eta hemen, jende askok intxusari buruz debozioz hitz egiten din. Debozio horren seinale dun, adibidez, intxusari zati bat kentzerako, beti belaunikatu behar dela, aitaren egin nahi duenak, sinisten duenak, baina behintzat eskerrak eman, bestela esaten duen intxusak hori kobratu ingo dinela. Ez badizkion eskerrak ematen? Bai, nunbait bai. Eta gero intxusa bat moztea adibidez, edun ispilu bat puskatzen pareko edo. Bai? Zorte txarra, bakin, 7 urterako eta gauza hauek. Orduan, batzea hemen, intxusan inguruan etnografia, antropologia, izugarria beratx bat, ni poz hartzen dinat, belaunaldi gazteek ezagutzen dutela, intxusa Harry Potterri esker. Harry Potterren jarraitzaile direnek, oso ondo dokumentatuta egin din J.K. Rowlingek liburu hau, hor Dumbledore magoaren adaxka, barita magikoa, itxusakin indatzea. Bai. Enekien hori? Bai. Eta, karo, hau esaten duen Inglaterran ere ukendu hau badagoelako, adarra guain azalduko dinagu gomendio aiterakoan, adarra hau zuritzen dunanean, justu gelditzen zain alako makiltxo txurip oso erakargarri bat, eta noski nik etzakinat ritual magikoa nola egin behar den, hemen asti izateko goindik. Hendi falta zaigu, pixka bat. Asti eskolara jun beharko dinagu. Adaxka hau, gero magia operazio bidez, adaxka magiko egitea dun urrengo pausua, baino lehen pausua dun intxusaren adaxka hau lortzea. Ta injustu, asko esaten dinate, hemen datorrela. Ukendu hau egiterakoan, nire iritziz ondo inezkero egurra den elementua ez duen erabili behar, eta soberakin hori gelditzen zainana hori xedun, makiltxo edo agaixka magiko hori. Begira, datu kuriosoa. Bai, bitxia duen. Orduan, orain egingo dinagu azaldu, hau entzuten ari denak egin dezan oso ukendu berezia, tradizioz Euskal Herrian izugarri ezaguna dena, eta momentu hontan egin dezakegun. Hau da, udaberri aurreratuan, are gehiago negua biguna izan baldin bada, edo ez bada oso gogorra izan, intxusa biziago otsailean, balitekelako dagoeneko izerdiak gorantz etortzea. Orduan, horri erreparatu behar diogu, lehengaia ondo momentu egokian aukeratzeari, eta orain itzeingo dinagu zertarako, eta nondik norako ukendua den hau. Aurreratu duen, dagoeneko intxusaren adaxka nola erabili, gomendatuko digun gaur, eta bereziki erredurak, nola tratatu. Egia du nik intxusa esan dinalen ezagutzen dudala, baina bere erabileretan erreduren kontrakoa, edo erretzen danean da erretrapuena, eta hitz egingo dinagu, hori du nik ezagutzen dudana, beti ukenduan eta azaleko erredurentzat erabili izan dinat. Ontaz hitz egingo dinagu, Ontaz hitz egingo dinagu, bai. Azteko esan, intxusa adar gaztea aukeratu behar dugula, eta adar gaztearen bigarren azala dela erabiltzen dena. Badizkin propietate asko loreen antzekoak direnak. Hau da, lorek daukaten guztia badin honek. Baina hortaz gain, badizkin hainbat alkaloide, kolina, triterpenoak, hau da, ikerketak egin direnean, ikusi ditun loreetan aurkitzen ditugun bai muzilagoak, azido askorbikoa, azido ezberdinak, flavonoideak, antioxidatzaileak, zerrendadun 24 printzipio aktibokoa, lorearena. Ikusten dizkinagu hoiek badaudela bigarren azalean, baina hortaz gain beste 3-4 multzo ere badaudela, elementuetan. Guk hori nahi dinagu. Orduan, hemen adar gaztea esaten dugunean zertaz ere gaitun, adar malgu batetaz.
Ez gaitu nari intxusaren enborretik ateratzen den, zuaitzaren enborretik ateratzen den adar lodi batetaz. Adar lodi horrek akaso 5, 10 edo 20 urte edukiko dizkin. Izan behar din, adar adaska bat, norberan behatzen lodia baino apur bat lodiagoa, eta urteko azken adar gazte punta berdea den hori ez. Hau da, batzutan ikusten duen adarrari erreparatzen dion, da esaten duen, gazteena hau da, ez? Eta aurkitzen duen gauza bat, dena berdea dena, eta egur zantzurik bat ere gabea. Hori ere ez duen. Orduan, adar malgu bat aukeratu behar dinagu. Adar malgu hori, gutxi gora berak, metro batekoa baldin bada, eta nik gomendatzen dinat, lehenengo aldiz egiten duen batentzat metroarekin joan, eta neurtu metro bat dun litro bat oliorentzat. Alperrik ez gastatzeko, guk kontuan euki behar dinagu adarrak mozteragoa zela, eta moztuteko adar hortan ez dela lorerik sortuko, eta ez dela fruiturik sortuko. Vale. Orduan, arbolari kalte bat inbertzionagu, eta ondo hautatu behar duen arduraz. Ondo pentsatuta egin beharrekoa. Bai, eta batziagun jendea, igual, 8 adar moztuko dizkiona, eta gara alperri galduko dituena, hori gehiegi delako. Egonek ez din balio infusiotan hartzeko, ez din balio tintura bat egiteko, ez zukan beste erabilerarik. Orduan, ondo hautatu, eta gero, tamainan moztu. Mozten dugunean, ez hasi eskuekin adarra puskatzen da mesedez, gauza hauek kimatzeko guraizeak eraman, ez txukaldekoak kimatzeko guraizekin moztu, zenbat eta mozketa garbiagoa egiten dugun, arbolarentzat hobeto, hortik garatu halko duelako aurrera beste adar bat. Hau, behin eramandakoan nik ostaje guztiak kentzea gomendatzen dinat. Ostoekin ez dinago apenas lanik egiten, bazekinat hainbat jende egiten dituela lanak, baina toxizitatea erabiltzen zakin. Orduan, ostoetan zagoen toxizitatea. Abaskan edo enborrean ez. Ez. Orduan, osto hauek utzi alde batetara, moztu guztiak, nik arbolaren azpian bertan uzten dizkinat momentuan. Ostoak kenduta eramaten dinat adarra etxera. Etxera eramandagoen adarrau ikusten dinago kanpotik azala grisa duela. Kanpoko azal gris hori eta barruko enbor txuriaren artean, enbor zuri horren artean ziagon azal berde bat. Eta azal berde hori izaten duen likatsua, eztea, hain justu hori duen. Ukendua egiteko erabiltzen dena. Askok zer egin izan dinate? Asiai hori kentzen, ez? Nola? Egurra zatitu, kimatzeko guraizekin zatitu dena, adar guztia, eta egurreta guztia adaska osorik oliotara bota. Gaizki ez, hortziagon. Gaizki ez esan adinat, azal berde hori hortziagon, baina hor daukan egurra eta kanpoko azal grisa ere, alperrek dienak. Eta guk, bazekin jagu, ukenduetan zenbatetan materia organiko gehiago ipintzen dugun beharrez dena, horrek lehiatu egiten duela. Nunbait, horrek ez dien printzipio aktibo interesgarrik bat ere emango oliotara, aldiz traba ingo zion azal berde horri, eta gero olio asko xurgatu ere ingo dine enbor horrek, eta ez din utziko azal hori behar bezala beratzen ere beharra dina bere printzipioak erauzi daitezen. Orduan, nik hori ez dinat gomendatzen inoiz. Ik zuritu dezaken patatak zuritzeko zurigailu hauetako batekin, errex. Nik egin hori dinat euria egiten duenean, da hurrengo gunetan oso eze egoten duen, bate indarrik egin gabe, kentzen zionat, azal gris hori oso errex altxatzen dena, eskuekin. Patata zurigailuakin, labana batekin, baino indarrik egin gabe, dena arrotzen duen, oso errex juten duen, eta gelditzen zain, adaska berdea. Orduan hartzen dina labana, eta hori arrotu iten zionat, eta utzi berdinat, bere eskeletoa ematen din, zuri, ez? Hau asko kisaten diate, eta hemen joaten gaitun signatura legeetara eta gure ezurrak bueltan duen mintza, periostioa horren antza duela, eta asko kisaten diate gaur reitera edo gomendatzera guazen ukenduenek ahala duela, indarra duela horraino iristekoa. Orduan, hori dena ondo kentzen dugunean, oliotan ipintzen dugu Maria bainu batean, oliba oliotan arazori gabe, eta niri gustatzen zaidan gehiegi ez berotzea. Hau da ez eukitzea inoiz ere zuzenean, Maria bainuan beti, baina ordu bat, ordu terdi, eta gero utzi dagun bezalaxek gau osoan, sua itzalita. Bero residual horrekin beratzen juten oraindik eta ikusten dinago goizerako horrek asko eman duela, ez? Orduan, ez dago zertan berotu berriz, bai eragin, eta iragazi ondo, iragazki metaliko batekin, oial batekin ere kendu ondo,
posible delako erretxinaren parte batzuk edo azaltzati batzuk gelditzea, txukun filtratu, eta 100 mililitro oliorentzat 15 gramo erle argizari. Eta nik etzionat olio esentzialik jartzen, hau inoiz olio esentzialik ipinik gabe eindako ukendu badun. Eta ze erre? Karo, errea, sukaldeko olio errea, adibidez, eguzki errea, eguzki erredura. Nik gauza horietarako, erabilizan dina. Izena hori din, eta errebotika denez guk mugatu egiten dinagu erreduretara. Baina askoz lan sakonago aiteko gaidun. Hau da, errea batzutan azkura dun, barruko histamina igoaldi batek, alako erantzun alergikoa handi batek hartzen badin, horre erretasuna dakan. Azaleko edo ezemak edo alako edo dermatitisa askotan umetan gauza horiek. Hori dun. Orduan, antura baldin badun, eta barrutik datorren bero erre hori, errea nik nahiko niken apur bat zabaldu, pentsatzeko edo ikusteko era, eta kanpotik barrura etortzen den bero iturri batek, ez? Dela eguzkiak, dela suak, bueno, hori badun erredura, kanpotik barrurako, baina barrutik kanporako ere badun erredura. Gira, ninan inoiz horrela pentsatu. Bai. Hain justu, baditun gaitz asko, alako faseka edo brote eran, kolpeka, barrutik etortzen den puztutasun handi bat bizi dutenak gorritasun, azkura eta ondo ezarekin. Eta hori erredura fenomeno badun. Orduan, horre oso interesgarria du. Nik epe oso luzean erabiltzekoa baldin bada, egingo niken kilore olio ekologiko batean. Oliba olioa azidoagoa ikusten dun, eta ez dinat egoki ikusten, kasu horietarako. Orduan, bueno, hau niretzat, urtean norberak behar duna egitea interesgarria dun, etxean edukitzea sukaldean adibidez nahi oso beharrezko eruditzen zaidan. Ez urgentzietarako edo larrialdi ez momentuan erretzen baiz, eskura izatea. Baina, gero ikusi dinagu, erredurarik gabe aragia ireki, ez, eta 10 puntuak eman beharra edo gaiztotutako zauriak eta hoietan oso ondo egiten duela lan. Garbitzen din. Bai, eta antura kentzen din, eta azala bere onera ekartzen laguntzen din, azalak ez din uzten gero isten denean gogortasunik, hau da, zaurik keloideak ez ditun gelditzen, intxusa erabili ezkero. Orduan, bueno, niretzat zaurietarako baita ere interesgarria duen. Eta, bueno, nahi badun balioan hitzeko ukendu bat, abez, udan erabiltzeko, erredurak, ziztada batek ere azkura ekartzen din. Orduan, eta erresumina... Erle baten, ziztada baten zatere izan ziteken. Adibidez, hori duen. Orduan, balioan hitzeko zerbait bezala ikusten dinat, eta zaurien zainketarako ere aproposa. Esan baldin badinagu, ezurraren, kanpo mintzeraino iristeko gaitasuna duela, bueno, ikusten dinagu epidermisaz gain, barrura ere lan oso egokia indezakela. Orduan, bueno, ni jende animatzen dinat. Eta gero hemen bitxikeria bat zeagon, beste ukenduekin egiten estena, eta dun, ukendua argizariakin, bero daukagunean, han gasak ipintzea. Hori esango dianen eritz, badaukan, horrekin esperientzia. Bai, erretrapu. Erretrapua. Nere txean bintzat erretrapu deitu izan zaion, eta hori, ez, behin ja eginda dagoenean, bueno, etzeina ze puntutan harrapatu behar den. Puntu hau oliotan beratu dinagu bigarren azala, eta iragazi dinagu, eta erle argizaria barruan ipinizionagu. Ja urtu dun erle argizaria. Eta hor, gasak sartu likido edo, bueno, ze horretan, eta hor utzi pixka batean, eta gero nera mabintzat albalean biltzen dizkin, eta horiek gordeta utzi ja trapua prest, erredura edo zerbaitekin erregarenean zuzenean gasa hori gainean jartzeko. Hori dun. Nik ikusi zen dizkinat, hor gasa ondo busti, kanpora atera hola pare bat pintzarekin helduta, eta hori berehala solido gelditzen hasten duen, gogortu. Bueno, ukendu. Ukendua gasari itxatxita esango dinagu. Bueno, ikusi izan dizkinat hauek gogortu ahala, bandeja batean ipintzen, eta kristalezko taper batean jasotzen baita ere, prest. Eta hau dun, zauria eginda daukananean garbitzea oxigena da urarekin edo, eta berehala hori gainean ipintzea. Eta haragi bizitan dauden zaurietan ere bai, ez erreduretan bakarrik. Bai. Nik esan behar dinat, ikusi dudala benetan erretrapo hauen funtzioa erredura oso larrietan, ezakina zemagarren gradukoak esaten, eta izugarrizko aldea egun batetik bestera nola egiten duen, aurpegian, olio errearekin erretako kasuak, eta
eta izugarrizko aldea. Bai, deigarria duen, ez? Bai, deigarria duen azarrelaren birsorkuntza nola egiten duen zikatrizazio prozesua azkartuz. Eta bat ere gaiztotu gabe, prozesu hauetan arazo hori duen, azala gaiztotzea edo infekzioa sortzea. Orduan, bueno, nik badazpadako batetarako ere gustatzen zaidan edukitzea, badunalako oso evoluzio txarra dun zauri bat ere, gero diabetikoak diren oin askorentzat, hau da kroniko izaera duten hainbat gaitzetan ere puntualki erabiltzea ondo etortzen duen. Orduan, hau dun momentua intxusaren bigarren azal honen indar guztia baliatzekoa, ez dun loretan dagoela moztu behar, are gutxiago aletan dagoela, eta alearen ondoren bere bizi indarrak beherantz doazenean erabiltzea dun astakeria bat, ez gaitun ezertan ari hor, ez dun sortuko ukendurik. Orduan, beti esaten denagu ez, garaian garaikoa, hau dun garaia olako marabella eiteko gaiden, ukendu hau eiteko. Bai. Oso, no? Gogoratu apunteak hartzeko astirik izan ez duenak hemen argiako albistean utziko dizkiogula xeetasun denak, ukendu hauek intxusarekin lana nola egin eta ukendua nola prestatu, eta, saioak entzun nahi dituenak, bai gaurkoa eta bai aurreko asteetan atera ditugunak, argia.eusen eta bizibaratzea.eus atarietan dituela. Eta azkena, idatzi nahi digunak ere, hemen da bikoitza abildua argia.eusera idatzi diezagukela nahi duena esaten, eta hemen bi astera itzuliko gaitun Garbine. Oso ondo, urren arte. Ondo izan eta zaindu. Argiaren podcasta. Podcasta hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide. Argia, txikitik eragiten.